Bale, claro, horre, kontua da utopiak planteatzerakoan, ze gauza bada, deskribatzea edo hausnartzea nolakoa izango den Euskal Herria 2040an, eta beste gauza bada utopiak planteatzea 2040irako edo hortikan aurreragokorako, ez? Orduan, utopiak planteatzeakoan suposatzen da kontuan hartzen dela, ez? Ez dela inorren bizkar eroriko lan zama guztia. Zer gertatzen da, guk utopiak planteatzerakoan egia da, guretzako utopiarik ezin dela existitu, ez da emantzipazio prozesurik ere ez gatazkaren bidez ez baldin bada. Eta gatazka hau jarraitua izan behar du eta betierekoa. Orduan egia da, naiz eta emantzipazio prozesuetan sartu, beti sortuko direla subalternoak, ez? Eta hori da, hain zuzen ere, ikusi behar dana prozesuan gaudelarik, ez? Alegia, zuk proposatzen dituzun neurri emantzipatzaileak edo dana dalakoa, ze ondorio dauzkaten, eta ikusiea norbaiten bizkar gainean, ez? Geratzen den lana o dana dalakoa, ez? Edo violentzia desberdinak. Orduan, horregatik hemen ere, utopia hitz egiterakoan, guk planteatzen dugu, ja beste utopia mota bat, ez dana, paradisu kristaua edo ez dana toki batera llegatuko geran undana ondo jungo dan, ez? Ez dugu uste hori inoiz gertatuko denik, baina bai uste dugu hobekuntzarako margen handia dagoela beti, eta orduan horretaz hitz egiten dugu, utopiaz hitz egiten dugunean. Bale, espazio globala da neoliberalismoak sortzen duen espazio berri bat, eskala berri bat, zeina ez dagoen kosmosean, espazio global hori, baizik eta gure gorputz kale, etxeetan eta plazetan txertatuta dagoen, baina kontrolatu ezin dugun espazio bada. Alegia, espazio hori sortzen da alde batetikan gauzak privatizatuz, bai plazak, bai kaleak, noski osasungintza, hezkuntza, dana privatizatuz, baina aldi berean espazio horiek privatizatzen dira bai nazio mailatik, noski auzo mailatik eta herri mailatik, bai nazioarteko mailatik at dauden legeen bidez eta subjektu edo eragileen bidez egiten da espazio global hori. Orduan, hartu ezakegu adibidez kafetegi bat, frankizia batek duen kafetegi bat, bai Bilbon, bai Donostian, bai edonon, eta orduan hor zer gertatzen da, hor txertatzen da espazio globala nola? Ba, alegia, hor daude espazio global hau gestionatzen duten bitartekotza batzuk, legelariak, abokatuak, zertifikatuak egite dituztenak, kontsultoriak edo aholkularitzak, hainbat eta hainbat bitartekotza, eta orduan, horiek gestionatzen dute frankizia osoa, eta langileak egiten duena, edo esango genuke kamareroak egiten duena hor da, simplemente kafeak zerbitzatu edo eman, ez? Edo egin. Orduan, beste guztia, geratzen da beste batzuen esku, eta horrek esan nahi du alienazio berri bat sortzen dela, nun, ja de hecho, lehen tabernak ziren erabakimen espazio bat, ez? Nun zuk aukeratzen zenituen materialak, egiten zenituen zertifikatuak eta bar, hori kendu egiten da, orduan ezagutza espazio hori kentzen zaio langileari, eta hori alienatu egiten da, eta espazio global horretan txertatzen da, eta hor egiten dira erabaki guztiak eta bar. Ez eta horren bidez, txertatzen da, esango genuke esku pribatuak, korporazioen esku pribatuak, gure plaza, kafetegi, gorputz, eta denetan, ez? Gainera hori berdina gertatzen da ordenagailuarekin eta mundu digitalarekin. Orduan, pixkat hortik handijoa espazio globalaren ideia, eta hor ulertu behar deguna da, ezin degula, dala kontrolatu ezin degun eta beraz gobernatu ezin degun espazio bat. Eta horrek esan nahi du gure gaitasun politikoak gutxitzen direla, komunean geneuzkan espazioiek privatizatuz eta horrela neutralizatzen dute komunitatea. Bai, aukera ikaragarria daude. Hor, erresistentzietan, nik bai sartzen dut, ze erresistentzia mota egin aldakizkiok egun horrelako neoliberalismo patriarkal eta kolonial bati, eta hor tartean dago erresistentzia algoritmikoa deitzen dutena, deitzen duguna, zergatik. Guk hemendik aurrera eta ja ari gea parte handi batean, izango gea gobernatuak gobernu algoritmikoen bidez, bai? Digitalizazioaren bidez. Eta orduan, hemen planteatu behar duguna da nolako erresistentziak egingo dizkiogun horrelako mundu digitalari. Ez nik erresistentzia edo barrikada digitalak deitzen diotzeazki, eta honek esan nahi du. Honek esan nahi du adibidez, hori ez, hemendik 10 urtera guk orain mobilak gorputz kanpotik daramatzagu, baina insertatuak direnean, eta hori formatu desberdinak egongo dira, txip desberdinak, eta abar, nano botak ere itzen genuen horri buruz, oso txikiak diren robotak, guzti horiek guk jakin behar dugu hori neutralizatzen, hori hackeatzen, hori berprogramatzen, eta abar, zergatik. Ze gure kontrolaren eguneko segun eta zerrialdetan zauden, baina eguneko 70% izango da horrela.
Oda, gu ikutu gabe zentzu horretan, eta txipen bidez, ez gure gorputzaren inguruko eta bizitzaren inguruko informazioa jasotzen duten eta zentralita bat bidaltzen duten txip hoien bidez. Eta horiek dira ere neutralizatu behar direnak, hain zuzen ere kontrol hori ekiditeko. Hau da adibide bat, baina esan nahi dena da, guk ez dugu teknologia kontrolatzen, korporazio pribatuetan dago. Guk borrokatu behar dugu teknologia hori guk kontrolatzeko, guk egiteko nanobotak. Ez nanobotak edo teknologia desagertzeko, baizik eta guk kontrolatzeko eta hortikan guk egiteko prozesu emantzipatzaile algoritmikoak, digitalak eta abar fisikoekin batera. Nik uste zaintzarekin alde batetikan ondo, ze mainstream egiten denean kontzeptu bat edo sartzen denean masiboki oso ondo hori dalako lortu degula, ja, behintzat gure exigentzien parte bat hor sartzea, baina egia da hor ere neutralizatzeko arriskua dagoela, ze dana deitzen badiogu zaintza, orduan ez da zaintza. Hori alde batetik, bestetik ere iruditzen zaintza askotan erlazionatzen dela emakumek egiten duten lan ez ordainduarekin, orduan. Uste dut horri igual lan ez ordaindua deitu behar zaiola. Ze bestela, ez dakigu askotan ez zaintza publiko komunitarioa hitz egiten dugunean, zer esan nahi dugu zaintzarekin? Osea, berriro, zaintza profesional horretatik haratago. Gaixo dagoen zaintza horretatik haratago. Ez dut uste, edo ez dakize puntutaraino deitu behar zaion ugaztunak sortu eta ezitzeari. Zaintza edo behintzat jarri beharko dira adjektibo gehiago. Ze ez dira zaintza berdinak. Eta gero berriro, guk kaletikan aske jun ahal ez izatea, gu, migranteak, arrazializatuak, eta ez jun ahal izatea mozkor goizeko ordubietan, horien zuzen ere da ez dagoelako zaintza feministarik, osea dagoelako, en todo caso, zaintza, vigilantzia patriarkala, orduan. Zaintza publikoak, zaintza emantzipatzaileak nahi badezu. Sortzeko, edo behintzat, denok zainduko dugun gizarte bat sortzeko espazio berriak sortu behar dira. Ezin da txertatu, edo zaintza komunitarioa, edo zaintza ezakize, orain dauden espazioetan. Ze espazioak sortzen dituzte, espazio desberdinek sortzen dituzte subjektuak eta subjektu zaintzaileak, subjektu esplotatuak eta abar. Orduan, guk planteatzen duguna da, espazioaren beste produkzio bat eduki behar da, nun ez dan egongo espazio pribatu eta publikoaren zatiketa hori, baizik eta beste eskala espazial batzuk, eta hortikan hitz egin ahal izango dugu nola eraiki, bizitza duinak erdigunean dauzkaten gizarteak. Eta zentzu horretan hor, hitz egin beharko genuke, zaintza formalaz, zaintza informalaz, espezializatuaz, teknikoaz eta profesionalaz. Profesionala ez dena, baina baita ere afektua behar duten zaintza eta afekturik behar ez duten zaintza. Osea, esan nahi, guk kaletik hauean lasai juteko behar dugun zaintza ez du zertan afekturik eduki behar, ez? Baina kontrol egoera bada, alegia guk lasai juteko kaletik kontrol mota bat ezarri behar dezu. Eta uste dut hori ere hau askotan azten dela, ez? Nahi dugu, espontaneoki danak marabillosoak izango bagina bezala, hau aterako balitz, edo esan nahi dut, baliabideak jarriz nahikoa izango balitz bezala, baliabideak zaintza komunitarioak edo publikoak egiteko, eta ez da berriro nahikoa, ze espazioaren antolaketa guztia aldatu behar da, espazio berriak sortu behar dira, espazio horietan sortuko diren subjektuak zaintzaileak izango dira denak, eta hor, eta ikutu da ere jardunaldietan, ikusi beharko litzateke hirigintzan honek zesan nahi duen, alegia etxebizitzak nolakoak izan beharko luketen. Orain dauzkagunak, hauek ez dute balio. Osea, hau da sistema patriarkal kapitalista bat birsortzeko. Orduan, horregatik esaten dut, dauzkagun etxebizitza hauekin adibidez, ezin da, egiten baituz bera aldaketak petatxoak izango dira. Etxebizitza hauek berriro ere, da menderakuntza sistema baten materialidade fisikoa. Ez badezu aldatzen fisikalidade hori, oso zaila da aldatzea bestea, ez? Orduan, hori, etxebizitzak planteatzerakoan, nik hor jardunaldietan planteatu nahi ditut bi arau, ez? Bat, egitea hirigintza bat nun sexua daukatenek ezin duten elkar bizi, hau da, etxebizitza unitate bat eduki, eta seme-alabak, odolezko seme-alabak dituztenak ere ez? Baina aldi berean, seme-alaba horiek demagun zainduak izango dira, edo lau edo 5 pertsonek zainduko dituzte, bai? Adingabeak diren heinean. Orduan, zentzu horretan seme-alabak dituko genieke, gure ardurapean dauden adingabekoei adibidez. Senar eta emazte kontzeptuak desagertuko lirateke, ez? Beste sujetu batzuk horrela sortzen dira, ez? Hori da pixkat gero esplikatzen saiatuko naizena, baina perspektiba honetatik. Claro, eta hor zentzu horretan, utopia horretan, nola utopia hitz egiterakoan,
ikutu behar diren errealitatearen dimentsio guztiak, hori imposiblea da orain zehatzea ez, baina nik bai imaginatzen dut gure mundu berri horiek, bai imaginatzen ditut etxebizitza unitate batzuekin nun irekiak izango diren, permeableagoak, oso permeableak, gainera espazio komunetara emango duten, bai, espazio komun permeableak ere eta aldakorrak direnak, eta batez ere nik ikusten dutena hor da naturarekiko beste erlazio bat, ez? Osea, eta hori neomaterialismotik planteatzen diren utopia dira, ez? Gu holobionteak gera, holobionteak erabiltzen da sujetua ez esateko, alegia holobionteak dira organismo bizidunak multiespeziadunak, osea, gu zerk egiten gaitu espezie asko, guk espezie asko dauzkagu hemen, hori dira holobionteak, eta holobionteak sinpoiesi edo kosorkuntza baten bidez sortzen dute bizitza eta ongizatea, ez? Eta kosorkuntza hori esan nahi du landareetatik hasi, onjoetara jarraitu, txoriak, katuak, eta berriro ez, gure ekosistemarekin daukagun erlazio guzti hori eraldatzea dakar horrek, eta noski gizakia deszentratzea, guztiz, ez, deszentratzea, eta ez izatea berriro ez, organismo edo bizitzaren berriro nukleoa, ez, baizik eta elementu bat gehiago, eta beraz gure gizarteak berriro ez izatea gizarteak, baizik eta ez, holobiontez eta sinpoiesiaren bidez eginako ez komunitateak. Ueuk, ueuk jokatzen du alduen papera, Karo, danez, berriro, ez, estaturik ez daukagunez, eta orduan egitura eta laguntza pribatuen bidez egikaritu behar dituen ez gauza guztiak, noski hor ueu mugatua dago. Orduan zentzu horretatik, bere lekutik, nik uste dut egiten duena ja asko dela, ez, asko dela, hain zuzen ere berriro ere, ez, euskal komunitate horiek birsortzeko baldintza asko jartzen dituelako, ueuk, Unibertsitate Espainolak jartzen ez dituena, Euskal Herriko Unibertsitatea barne, ez, zentzu horretan, eta orduan nik uste dut bai hor bere eginkizunetako bat dala orain egiten duena, hain zuzen ere, ezagutza berriak sortzen lagundu, ezagutza horiek distribuitzen, edatzen, sozializatzen lagundu, eta noski ezagutza horren produkzioaren parte izan, eta berriro ez, parte eta sare. Ez? Osea, koordinakunde moduan. Orduan, nik uste dut berriro ja bere papera egiten ari dela, eta kontua da etorkizunean gai izate hau jasotzeko, hain zuzen ere, bai zientzian, bai gizartean sortzen ari diren ezagutza guzti horiek jaso eta ekarri ez eta zabaldu.